edurrek ni dekotak orduen, etorteko herrire ez nia ekarten, gu baserri betite bajatu behar ziten ginduen, aldatza nahikoa bizkerra eta nahikoa gogorra ziten zen. Da, gizonak aurretik joaten zirean, atxurrek erda palakaz, kentzean bidea iten, etorri alizin geitezan herrire ez nia ekarten. Edo mediku gana, edo beste gauze batzuk. Orduan, jente gitzi geixotuten zen. Egunetako edurtzak, ez da? Egunetako edurtzak, deiko niko goan nik neunkela 16 urte edo izango zen, hasi zen, edurreiten urteilan azkenengo egune, domekea zen. Domekea. Hasi zen edurre. Otsaila, febrero, dana iun edurre, da sartu ziren gure etxera txoriek. Gu baserri beten biziginan, arbol asko eguan, hartak, geunkezan etxen da dauz, honbe, hartak, artearak ez ezetan. Eta etorri zen txoriek barrure. Eta geratuten zirean, argiek euken kable txubete batetik besterako antxe geratuten zirean. Etxe barruen, atea zabalik onarren nahi gezedun urtetan. Deigun beten, ja otzailan azkenetan joan inzirian. Dezau nireitek. Ointxe, dator denbora ona. Etorri zen, akabuz, bostazte edurregaz.